Ideia zein jarrera reakzionarioak, matxistak naiz arrazistak nagusiki, normalizatzen ari dira kalean, sare sozialetan eta instituzioetan. Eta hezkuntza ez da tendentzia sozial horretatik salbu. Sare sozialetako pertsonaiek naiz eskuin muturreko alderdi politikoek bultzatuta, azken hilabeteetan argi ikusi dugu matxismoaren eta arrazakeriaren presentzia nabarmen igo dela hezkuntzan. Esaterako, indarkeria matxista kasuei dagokionean, aspaldiko ikasturte negatiboena ari da izaten. Urretxindorran, Eunaten, Irubiden, Arrigorriagan, Botikan, Lekeition, Gasteizen, Zizurren edota Irunen gertatutakoek erakutsi bezala. Baina baita unibertsitatean ere, non jada irailean Leioako kampusetik irakasle fascista bat kanporatu behar izan genuen borroka bidez. Eta non ia astero propaganda arrazista agertzen den. Ezin dugu ideia hauek guztiak normalizatzen utzi, eta ikasleok gorakada erreakzionarioaren aurkako agente aktiboa izan behar gara. Hezkuntzan matxismoak edota arrazakeriak ez baitaukate tokirik.